dela zezangon izuke irurogei bat urte, ba, Andoainek zitun iru lau mila habitante bakarrik. Basarrik, desente ziren, oen geotea gutxitio. Kaliak, ba, Andoainen kale bat zen. Hasi, kale txekin, da, kapo voleño, kale luze bat. Hoxe zen Andoainen. Leheno herria zen bire bat, ez zen zabaldunik. Ose, biriek markatzen zuen bezala, hasi urnita aldetik an, eta bazkarrotik an, eta adunako mugaino dena biria eta ezker eskubi etxiek, eta gero ja basarrik, baino kalian zabalduik ez zen, hau denak soro zian, leheno, hemen zian. Bai, apaiz etxia eta sakristago etxia, eta hau dena soro zen, hemen ez zen etxeik. Orduan izan ez zen, etxe horreta. Etxe horreta, baino lehenoan, karrika, beste barri joat, etxe horreta, gero, zumea. Eta gero izan ez zen, baztero, kruzia den hortan baztero, eta aldapoita baztero, eta gero kaletxiki, austaldian kaletxiki. Pikia? Pikia, elkarra horretia. Gua harrik ebitze ginen, etxe horretak guak ginen, kampeon. Etxe horretatik harrik hartze ginen, da tira homak, eta etortze ginen honea nio. Eta tira homak indetek, nola behik eta etxe ginen galtzen, tira homak indetek gu etortze ginen, da ikaratu itxe ginen hemen guak. Oieke futbolian, puan. Itxe ginen, haien kontra igual futbolian, baina beti galtzea gu, zeita gutz eta sortzita. Baina hori zian oso bizkorrak eta gaina, fama dute gaiztua zian, oi, borrokarako eta, oh, bai, bai. Eta ez bakoizan bere, zera, bere barri joan, aurren, oza, gaztea denbora. Horzen kotxe egitzen. Gure oso zen, Ameriken duzen, da arek, uste zule kotxea. Da, aurren, motua noin zazen zen, elaino 50 hola zen. Hendia bizitzen etorzen, lania. Tolosatik eta bilionatik eta txistu behoz, humore honien. Oren beti da, baizu, kotxia. Goetxia onduan, goetxia eta urrugoetxia bukatzen zuen zea, kalien zea, eta taberna zuen, taberna eta toleretik egin, sardu egin zuen, sardu edo moran, sardu, taberna. Eta arek onduan, boratu egin, eta jendia egizua torri eta, boleta dolatza, hartu zeh, porrotea, hartu zeh, eta venga, boleta egin, bihiru lau hori, eta zene porrotea, zene patu, venga, porrotea egin, eta zanak. Suba joan emizik gendu. Eta ez nia hozi behar zanen, hola buruntzi luze bat, ontzi zabal batean, ez nia hozi, zintzilika. Baina gaien zen eltsia eosteko bertan, suban kontra. Burnin batzuk edo? Bai, zoze hola, izango zen. Baina goatzen naiz beheran behintzataik. Ez nio hozi goien. Oial, lasta idazkoa, lasta ja. Ozean, hartuan, oztuakin, ina. Eta geho gainetik, koltsu ja. Ua, komo sumierro hola, baliz bezala. Eta geho gainetik, koltsu bat, eta bi izpakan loite genuen. Oso txiki ginela. Bestia, oizan bestia, poletia, pagotxatzen, ja, biltzea. Ua atxaldetan ikizan, beti. Eta, karo, bestela, goizian gabeko intzak indabak izu, oi, pixkat atxaldien, sekua, eta urduan biltzezan. Da, izatezan, bankeliua jarri eta txarraz, bankeliua beti. Eta, hola, filan dana jarri, eta txistia kontatuz. Naiko paharen ez da, geho, agizu, gaztatago jajan da, berriz da berri, segi, hilun du hartien. Auzolanean egiten? Bai, auzolanean, bai. Bueno, hemen garotan, bi erdotarri eta birien deirikin. Oan berez, atean duen, garua, ino ez du biltzen. Lehenbizi ebakin, bi erdotzen zuen. Eta gaina pixkat, harindu, geokartzeko. Bai. Eta geho, egokotzen nio, beno, ekarri mio, baina, irikin juteago, baina garua bildu. Ha, behi asko eukideu pintua. Bai, hogei behitak edo eukitzen ginu zen.
eta geharen bigan txak, oita marbatu, osatze ginen. Baina gero ja semiak eta fabrikan da, basarri ja, lan askota, zea, eta deigorrik jarri ginen zen, limuzinak. Jo, karo bilak, bi karo ibazien guetxien. Arritia eta, jo, teitze, eurra egin txubu inbiezu, arritia erre inbiezu. Kale itzari jo arritia, eh? Eta gu erre, eta gu lurrantzak gu, kari gu oso nezatea. Lurra arrotu txegu. Gok nola betian, balerau, guztin lurra, lurru gogorra dan, kari egin zuen, ikerretu mesari itzizi joan. Arba, arbituta, ezu? Orduan gaine eskuzik izan da, oi metzeretzen. Labadorat historiik, haren, bai, haren jota eskutan. Ikusten ikunik, nola izin. Aska egin zuen atain, eta kanu hilirik eta ua zertzen ua. Jorra ura. Da, bezala behiak erreka hor bera matekin joan, eta hemen aska jarri izan nien ua balde zertzen ikulutik unduan. Oin ze aprezia, uatzen gauza aprezietzia. Uatzen gauza, itxien ura. Behin zeitzartpi urte handigan aurrea, itxurritik gura gekartia. Itxurritik gura gekarri berrezetekin nion, eta geho eskoloko lan egin behar bazian. Baina aurrena, etxe atorri, berien da moko bat itxema gendun, ura gekartzea, eta etxien ginen unzi, bete berrezetekin nion, urakin. Eta ura gekarri eta beti ura gekartzen. Etxien ez zan urik eta, itzulien, ez da, entzun hor nada, gazo itzulien ibitzia zer dan. Zer da? Ba, hemen itzulien esatezan, urnitan da bere esatea itxea urrien. Hoi da, ba, soruan lurra maniatzen konpazat joatea, iri ina urrien konpazat joatea, ba, zu gitea bezala ibitzia. Ba, zazpi urte bali mazen joan, da gutxut jo ginen egual behin egin, eh? Zatik esatea bat izun atxak horakon biek, ba, horkotezen jen. Ni amabi urteekin neskamehu nitzan. Idia pare txubontaino etortzen nitzan igoizian, nausidia olamia jutezan fabrika lanea. Eta pari ontaino ekartzezien marmita esniana. Eta hemen dikan barri nasio zan orduan, eta barri nasioa ibiltzen nitzani ezinia eman ikan. Ez dakipan, ikan maikan balitro jo, ze izango zian esnien, nien naiz guazen zenbazian ikan. Baina ezinia eman ikan ibiltzen nitzala bai. Eta jendiek esatezulare bai, baina umioi nola etortzea, nola bialtzeue umioi esniakin. Baina ala zan orduan da ala segitze zen. Eta igual deun nabalima zen, gua aprotxatu emiritzete zen. Eta orduan eskola etortzea esken duen zaten. Ebi ditzu nien eskola, eta dana parretze ziren. Eta ne, Josu, zema piperri nun. Nun dinua gorde ez naken ibiltzen, gero dotrinare astero ema berizete zen, ez nun ikasten. Datzuna, ema mirrinarek erritea manda kastigo gomaten siskiten, da beti gordezka nola biltzen ditzen, batien gezurra zen, bestien gezurra zen, da ama izaten ditzen, da gaixua bai, zinizte, baina ez dakazu ba. Lahan nadu nahi hemen galdetio errakazu ba, ebit ditien jungo zea. Da, zeki. Ni eskola hauteko, etxien ziren ez nik hartu, astuakin, hemen kalea etxi, da hemen izi oso bat, hainpizua eman, da batzuk, ez den zaliak, bila beha hutezen, da bestatu gu partitu mirzaten joan. Hala, partitu eta jainan beti behan du ni. Eskola honitzen, da, maizu bera lagozen, maten joan edo baino. Zer data, gibela hondi jarri zen izena. Behan du xo hote meti, ez da gine beharri hondo garek, ez da gine hondo. Txurrumurro, bakizu zertzen, txurrumurro. Bat jartzen zen, frenten, eta geho, bat imitzu markurtu eta haren burua haren frentari itezun tope bezala. Gero, atzekoa, ari heldu atzetikan, da hola, itezan, bat zaldi jabezela, zaldi luze bezala. Da, atzetik etorzen bat korrika, eta altzun aurrean egin okun bertzun. Txurru murru nuzte ez zebazan, da, esku jartzezen duen, da, hango aurrean zegoen esan behizuen egin jo, zemat, esan behiz numeroa, eta espazuna esan batzen, segi. Da, zemat demoko jo iraun, ba, hobeto gainean, baina, azpikoa, karo, ezin aguantatu handa azkenea, brrrr, dana eruitze ginean. Abulekare bai, eta gorde-gordeka, atutekare bai, atute alkar jota, korri, da, uarrapatzea geho, eta txingoka baitare, baitare, txingokare bai, eta tabakine bai, kukuruxakin,
Ekinia pelota bota eta gua jira eta gure politia zan. Bato beste izan du, nire manezako karreteko muñekak, baina nolakoak izate ziren, eke. Eta gero etxia nirenek, loko txakin nire bai. Loko txakin. Bueno, oi, trapuatien bildu eta behi begik eta atera. Eta, jazta. Ni aste unian tarti harrapatzen nun. Are juteko, kanalea. Iari, ez da, ingo nukuen oain, baina lardazka ikasen nun. Tragede bainua, kantzontzik juak. Ai izate genio, aiken. Da, geho, aik bustitze ziren, eta aik eskun hartu eta etxea. Eskola joan, kalian algendun guztia ibili. Ja, ordu bat bat gendun, etxe etorri eta. Ez zan, oaingo, oaindat dena, oi, nuno, te da bin, ze bildur gehiago do. Orduan, alde hortatik ibiltze ginen asko zere lasaiago. Ordu batak eta ma, ez ziren, bate bikilatzea eta bate, ez ziren zehatzen gudu. Kau, beste lasaitu zen nahiko lan haik izau, hain beste gu eta gu bakarri, gu, hemen orduan umia, genial zan, pero, 6-7-8 familietik ginen. Ziren orduan. Amalau laun, madien boltan. Eta gaur bezala eseita jarri beharri gez, eh? Madien boltan jarri, erdi funtia, da jale txarri gez, danagandik, abailan. Da, ua bukatzen nien, kitxo, ez ea oin bezala, oi jango duzuta, ua jango duzuta, ad, ez, bat eta, bukatu, ba? Egu normaletan, baburruna, pila garra. Nik ziko eta egin otu ikan, joder, amar urtien bai, ikegunero baburruna janez. Da, amai, ama, haber, aldatzezun, baburruna noiz, da jakien, da jatia etorri eta, koño, dipenti esango pata, garbantzu bai igual, baina, bestela berriz, zea, baburun zurila. Baina ama haue baburuna da, bai baino izurila. Basarte jatxeta bela, bai gendun, zea. Dendade, eta ara giltzen nien beti. Errate hona eta kastan horlako. Hau edurok, kriston bueltan bilek. Eta ezkenik dirubak kontatzen da zer erdien. Eta justu zama, bide zebra zer dirupileak eman dizkiten. Eta nire eman bat inun da gara mesta nire dirupileak bueltan. Bide zer dirupileak eman dizkiten, nire dana edizotan, gua beratza gehala. Egon nahi xilik, ez dena, asko falta beratza gizateko. Orduan, diru iketzen. Baina jendia lasaiago bizi. Oinak korrikata, oinak istiluta, oinak jasuz. Difentziarreko lasaitasuna. Hori bai. Kontentzazu, garra asistan nien zentuen, ama osteun tardatuko zetxula. Eta iru urte tardatu zetxuna, iru urte. Ama osteun nien uste zuen, dana garrarritxeko ziela. Eta iru urte tardatu zetxuen, kontentzazu. Da, hoi goatzen, ez nire, handik antiru bat ez zuen, da gu etxetik, gu etxetik atea zen ginen, zer dugu etxe horretik balak pasatze behiz ziren, da gu sootan da, kainona zuen erretxe ziren, bilkoan ziren, metro, zera, kilometroa lehenotik ziren, da, bagizu, orduko armamentuko eta orduko zek, joa, da edo. Kampan daurrian amatrailora jarri zuen, da, gio beste, zei kaino gio jarri zuen, atxularre osaten joan mendik joan, da, horretik egin buntza, korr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 
Gero, gazi gata baizu, zai esperientzik ez da. Gerri gela nahi duzi ez da. Nik guatzen ez nola, ari planuak eta zorroztei diken, bazarrendia zorroztei izan. Dana gainetik, guetxe gainetik, la urte nitun. Baina erki klabatu eta gaitu zaten. Eta etxen buelta guzti guztin, soldado gibilizian. Olo asko, kone juke kanpoan kone jerakineak izortzatzi jungurateak, eta oidanak intzizkioen, harrapatuta eman. Lore guzti txikitu, oidanak intzizkioen soldaduk. Danak eta eskerrabizi gelitu ginean, gordeta hon ginean lako. Etxian egoten ginean gu, egunez, oieko koltsoiak hartu, lehiotan goitikan bera zintzilika jarri, esaten zuen,
balan bat edo kristala puskatuta sartu ezkeo, koltsa jo hori sekula etzula pasatzen. Hor indarra galdu iten zula edo hori esaten zen. Goizean egitagoan hartu koltsoiak eta zintzilika jarri lehen da bizi. Gabian iluntzen zunean, kendu eta hoiera. Atia jo, amatea zen. Atera juntzen da, zeu zer ezatik, atera zen. Eta gizte hitzen zuen, ama sartu zen da. Bueno, atera ez da etorriko. Kamioi batian, zean, ematezun zean, zila no, han gordeta, Bizkaia aldea, gordeta, eh? Iesi. Goatzen nahi, armaiotik alartuta, hau emango aldi jau, ba, total sortzi uneako. Bilbo da joan ginen, Bilbo utikan, ez da, Gernika. Bomba eta bota zitunian Gernikan, ba, han ginean, eta gabeko amabikola esango zian, eban txiguen hazia Santander. Eta gero, joan ginean, a Oviedo, han barkuan sartu, eta eban txiguen Frantzia. Torre ginean honea, eta ordu junbiera izan du gendun, aitonakin bizitzea. Zeratik egan, gure etxia, zehon, atiek eta irigita, da, etxe hon ez, zila bat etxe hon, nauski danak pilakia. Gara, ze emango genuen, maleta bat eman zu gure eman, baina ze eman bietzun, biherropak. Baina, zeak ez da zeitzen hau, sobraka maketa nola emango zitu bat. Dana, fuera, dana likidau dana. Nire eman, anan ja, nire oso ba, fusilatu zen, andanen, hoi sartu zienien. Eta esan zuen, oh no, bi etxe bateko ez. Baina fuzilatzeko ibili ziren. Ne ama. Andoanean nire eta egite, hori bateo zehiko zituen. Nire zaitu ba, iru lau, bai direto esautzen itxun, urrun horien afuzilatu ite zuen, da beha bazagin da eskribitu intzun. Da Andri eta eskribitu zituen zera, mutiko eskorratik ida zuen. Neskata mutila zituen, da, barkatu ite zituen behak. Bazagina fuziliatu ite zuela eta Andria izate zituen behak ebarkatzeko eta behak iteko eta zatik kertko jarta aixa hil zuen orduan. Mila behatzireun da, zezango izunik, berroita, asko gehiago gabe, berroita batian, ja, azizan, janari falta. Eta gara jien, ba, gujaten genduen orduan, baita azazuztarrak. Da, oan, egitea esan da, txerreja jate zituen gauzake bai. Egote ginen, txiki ginela, alkarren azeti zai, amunak, noiz txustarra utziko, konpotaitzen aizala, txustarua jateko. Gero, handi erregaz eskaistu zen, da, zeona, banatzeko ere, herria entregatu behar izate zen, eta hor dut esatu zuen, urnitan da basarri txikisa merrekoak muste kilo baborrun, eta etxien igual ez. Eta normatik egosita entregatu behar izate zuela. Eta han ukatu gogorin ezkeo hartuta kastela igual, eh? Dana kontrolatuta zion, zuk ezakazun, ezagun bati hartua eta arek zunguzia dana entregatu imero joan, rekizatu itezio behizuen. Eta jendia horren, errotak hemen bazien nu nahi, zizurkenean loidita, hemen zazi rotata, hola eta oso gorrik jendia. Horki da, razien entuen hartza zuen nagoa, nahi, kabezo. Olako bola izatez, olaxeko bola, eta arekin olak kamituan tira, eta batamatek hankien olak hozkeo, eta hankazturuk baino. Arritia bezalakoa, zene janua. Bestela, gainetxikoa zion, ez darperlua. Naparrotik handa hola gauza asko etorri zian. Zaku bere patza zituen, eta terretik gila, polik-polik izatorrela,
hortik bera zaku gurtatzen zituen. Estazio aldatzen zian, da guarri zibilak estazio joan, baina dana botia ja, erretiratu eta ja dana. Esa era, bada, janei, janei guztu emateko, gozia bezala goi ez dela. Eta hori egitea da, orduan, etzen, beste ez genuen. Talua gora eta talua bera. Nik ez dira gozti jana, ni aspertu nintzen hori. Gero emate ziguen eskolan, ogila, gaztian behine, osea, bollo suizo, osea, hoi, eta gero osea, txokolatiakin. Eta maestra ez ziguen ematen. Zatian, vosotros sois unos rojos. Tenéis que cantar el himno español. Da guk, ez dakiguen, osea, nola kantatu goden, guk, bene, osea, ez da atxure. Eta, bueno, esta, tienen ustedes que cantar. Tienen ustedes que cantar. Eta, nire amak, ez, ez kantatu, ez kantatu, esatezun. Goizian eskola sartze ginen, Karalsol kantatze gendun, ni beti pizarra edo arbelea edo mapa edo atera nahi nun, eta beti behidatzen ginen da baina ez zaiten tokatu. Eta gero aratzaldian, oi bai, errosaiua eta palos, nehitzetaren beste tokatu. Baina emendikan baskorraz, da emendikan tirato, nehaino belarren jabuzkatu da. Ez ziuten usten, euskera ziz bat iren, ez ertxogatik gane. Gu ginen monjak, bat alkizakua, Madre Felisa, bestia espeitikua. Eta, bide esu, esatean bezala erderaz, ze labado de cerebro intzioen, etxekilela euskeraz. Eta guk, ez genekon erderaz, baino hola, forzatuta. Eta, kantatzen gendun egunero, Biba España, dalarirarira, hola gaina, esku jarritetara. Eta dana egite gendun erderaz. Eta bakarrikan egite gendun etxian, euskeraz amakin, eta kalian debekatu bat egon. Kalian debekatu bat egon euskeraz izatea. Tengo una muñeka bestida de azul, olako kontuk. Ez que guk euskeraz kalian ez tebin. Ba, kanik etan gabiltzen guan. Geratu zen kamion zer bat, militar kamion zer bat. Da, jetsi zian bi eta bat juntzan urartzea. Da, guan izketan, guain nahi tokatzen zaketa, Da, kanik etan umiak, da, esan zian. No sabes que está prohibido hablar eso. Euskera gatian. La urte zarragua ba nunan, onduanik. Oza, nire euro, hartu karikak eta. Oeste aldik planka. Emakumeak, Franz Bazterretak gutezien, ez nire egin da Donostia gutezien. Da, bileti hartu bihar, trenin etortzeko. Da, egote zan takilean aurrian, bat fusilea egin. Zer bat, polizi bat. Da, abla eustenen kristiano. Da, bileti erderaz eskatzen jakinez, da, trena galdu askoten, jesu, bata ezon bat etorri aten txezai, da, ezon bat, zer, da, handoaneko bileti hartu iak, da, erderaz hartu, da, trena tola, da, bileti hartzei, ez, abruzten kristiano. Erramu ba, berenkatu, eta erramu barek izatezu zurtena, eta gero txurtenarekin, kandela berinkatuakin, txurtenari jarri gurutzia, kandelakin, egurrari gurutzia, eta berinkatu. Eta gero, sorotan, soro bastarretan. Eta gero, haite zan, gurutziua jartze zan lekun, kredu errezatu, Ara. Kote ginean, ikatzakin da, egurrakin da, hola, eta zuba ematen genuen, elizan ematen zuen zuba, eta horre piztuta ditu, eta gero etxeta jote ginean, eta ikatzak, oi, zuba pixka botatzen genuen etxeta, eta diru bat zuen, bi pizta, iru pizta, eta gata zuen diru bat, eta urakine bai, urakine bai, ura hartuan, lehen datuta, da, joan lia jote ginean, ama bosto hori mutil jote ginean, baina zai jote ziren, amak migeta, noiz jote ginean. Familia izate zanean, amai esaten zizat joan, batallatu arte, elizartziare izate zen, hoi baina batallo baino lehenu izate zen, familia izan, eta gure zua eliza jute aurrena jumbitartian, etxetik ezatea, esaten zen. O bestela, telea buru jarrita,
tela burun jarrita, zaitu egin duen. Ez da gehiago, hoi sinale etxetik itzala, babesetik itzalatea, sobra ere. Bildurra, Elizak, ba, hemen sermodiak, ikte zituen sermodiak hemen gue gazteen, ba, kurpitutik egin, oain ez duetik handi, konsoinu errak eman ez eskubagin. Ahi, pernun da, no sartuko zeate, pegatari usik diana, Josefetako zelagian, dana han mikodio, dana nausigia, jata, kristonak, eh? Konbesatzea, zuzen asko. Goizien bostetarritako jote ginen. Jo, geho apaizat etorri zen. Erraxeo barkatzen zituna, geho dana garena. Gu, nik esaten, aitortzen ginen, gauz askona, txoak erizienak, eh? Nei un batian erretoriak esan zian, ai, tienes una conciencia muy delicada. Esan beste ketxian, espabila, hija. Que eso, que tonte, jo zer gauza, iruitze zizein, un pekatu ite zen dula. Pentsatziakin. Musu gita eman aldez, ba, eta non da, masalian. Eta, iru aita gure, iru agurmare, eta iru azkenien, buergo, salbia. Bueno. Antigil eta berze, eta gu esan enbiar. Gantzen infernua bizi-bizik. Beti erretzen da sekula erretzez, komentzat ez bainean. Bueno. Antik libete jo, jun, da, ba, ba, eta, musu, ba, nuen Espainian, Espainian da bai. Masailean manda, iru aita gure, eta Espainian manda, lau aita gure. Lau aurmare, eta gero salbia. Eta zen, hauzet posible, hauzet posible. Dana begatua, dana begatua, dana begatua. Baltsian etzan libre orduan? Hoi izetua egin gozugu, eh? Baltsian, eh? Baltsian etzan, zera. Bile pari izetan entziela eta hori legalazen jesan. Xaxokan, iba zotzatzen, bosta sek bieza, zera, sueltoku eta. Xoia, josa, zera, baltsiko josa eta. Baltsian, lehkiatat izan amona, zera, Martinezun amona izena. Xoia, zera, apaiza, zera, dongo sebeirezio, eta. Hora? Konfesatzea joan da galdetut ez izun apaitzak, jan hobi joain musu eman altzi jozun. Musu emati debekatu bat zaukun. Baina horretik analkarri emate egin nioen musu. Zaliatuko ginean eskatzean, ateatzean, inok ikuste ez ginen lekun, baina musu emati zi jozun despeditzak guen.